Ongi etorri Eureka Zientzia Museora, beste behin ere, eta gaur hementxe gaude ispilu tartean. Seguru denok egunero begiratzen diozuela zuen buruari ispilura, ezta? Goizean jaiki, komunera joan eta ispiluan begiratzen zarete. Nolako aurpegia daukazuen ikusteko. Bueno, ba hemen Eureka Zientzia Museoan ere hori egiten dugu egunero, baina modu berezi batean. Ispilu batekin ez daukagu nahiko eta 25 ispilutan begiratzen gara. 25 ispilu eta beraz pentsatuko genuke 25 islada. Irudia eta argia etengabe isladatzen direlako ispiluetan. Baina pentsa, ispilu bat daukagula, bertan argia isladatzen dela, beste ispiluan horren islada, eta bar, beraz, etengabeko isladak eta infinito irudi ditugu. Infinito ikuspuntu, ondo jantzi garen ala ez ikusteko. Bueltatxo bat eman nahi baldin baduzue, etorri nerekin. Badakizue, zuek ere horrelako ispilu batean galdu nahi baduzue, hementxe gaituzue, Eureka Zientzia Museoan, nahi duzuenean etortzeko. Ongi izan!